Kaixo. Garbine Mozaroztegieta naiz. Tolosanko elkarteko lehendakaria. Eta mezu bat daukat zuretzat. Ez izan pakete bat. Bizitzan bi aukera daude. Pakete bat izatea edo etxerako modukoa izatea. Pakete batik gauza bakarra xola zaio. Bere burua eta bere paketea. Pakete! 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 Paketume papa, paketume pa. Etxerako modukoak bere buruari ez ezik inguruari ere erreparatzen dio. Atsegina da, jatorra eta ona. Oso ona. Pakete baten ustez, produkturik onenak atzerrikoak dira beti. Geroz eta urrunagotik etorri, geroz eta hobeak. Etxean Himalaiako gatza erabiltzen du. Onena. Kafea Indonesiatik ekartzen didat. Eta esnea Egiptotik. Eta ogia non eskuratzen duzu? Ogia? Frantzian. Toulouseen. Barkatu, eta zuk ogia non erosten duzu? Nik? Tolosan? Hoixe ba. Begira hor, pakete bat. Urtean behin, herriko denda batera sartzen da. Argi dago, hau ez da bere habitata. Lekuz kanpo sentitzen da, ez daki nola jokatu. Hara, etxerako moduko herritar bat. Hau, astero joaten da dendariak bisitatzera. Aratzorik gabe gerturatzen da. Denek ezagutzen dute. Etxeko animalia da. Hombre, maitia! Zimuz! Pakete batek ez dauka lotsarik. Ikusi bestela. Zer jarriko dugu? Ez, pakete baten bila nator. Banatzaileak esan dit hemen utzi duela. Aizu, zer? Ez dakit hau nola esan. Lasai, esango diot nik. Mesedez, denon hobe beharrez. Izan etxerako modukoa. Ez izan pakete bat.